Gerardo Osvaldo eta Jorge Kolonbiarrak 5 urte igaro zituzten Gasteizen karrozero lanetan, eta krisi hastean eta solatak drastikoki behera egitean Bogotara itzultzea erabaki zuten. La cosa se fue poniendo cada vez más difícil y pues llegó un momento en que decidimos volver. Se veía que no, hacía a corto plazo pues no iba a mejorar. Entonces, digamos, lo que uno hacía era gastar. Gogor lan egin zuten erabateko disponibilidaderekin eta euskalunok nahi ez zituzten ordutegietan ordu estrak sartzen eta dirua egin zuten. Lograr pagar un piso en 2 o 3 años, eso es, para nosotros es un logro grande. Kolonbian euren karrozeria enpresa propioa ireki dute. Mi compañero dijo, pongámoslo Euskalidad, y Euskalidad se quedó y ahí está. Eta Gerardorekin Amaia beren neska Hernaniarra ere Bogotara etorri da. Alde batetik mutilagatik eta bestetik lana hobetzagatik, eta pasa naiz denda batian lana itxetik, jardin botanikoan lana itxea geografa bezala. 2013 urtean Euskal Herriak dagoeneko galdu du bere etorkinen populazioaren 2,5 eta krisiaren ondorioz geroz eta gehiago dira euren herrialdetara itzultzen hasirenak ehundaka kolonbiarrek egiten duten bezala.